Euskadi filma da, 1936an errodatutako filma frantses bat, Euskal Herriari buruz. Antzekotasun asko dituena, atzerritarrek egindako beste filma batzuekin Euskal Herriari buruz, baina baduena berezitasun handi bat ere, eta da filmatua izan zela, garai hartan Louis Lumierrek, zinemaren asmatzaileak, asmatu zuen erliebe teknika batekin, hau da, gaur egun esango genuken 3 dimentsiotako filma bat dela. Zinema asmatzen denetik ikusten dudan kontinuitate bat bada, dela zinegile atzerritarrak Euskal Herrira etortzen dira zinemak aurrerapen teknikoa daukan bakoitzean, aurrerapen tekniko hori luzitzeko edo aurrerapen tekniko horri zukua ateratzeko, ez? Hori ikusten dugu Lumière beraien lehenengo pelikulatako bat, nola biarritzen egiten duten, gero soinua asmatzen delarik Frantziako lehen pelikula soinudunetako bat ere hemen egiten da, kantuak eta aprobetxatzeko. Orson Wellesek ere telebistarako deitzen diotenan telebista asmatu berritan Euskal Herria aukeratzen du, eta orain badakigu 3D asmatu zelarik duela 80 urte ere, Euskal Herria aukeratu zutela, ez? Hemengo kulturak ematen zuelako, segurazki, dantzak, pilotak eta horrelako gauzek ere musakonerarekin jokatzeko eta hori polito ateratzeko aukera.